Jul kanpaina ikastolen elkarteak aurrera ematen duen proiektua da. Honen helburua ikasleen irakurzaletasuna sustatzea da, eta bestetik euskal literatura irakurtzea. Eta zer egiten dugu gure ikastolan Jul kanpainaren inguruan? Martxoa literarioa aspatzen dugu. Martxoa literarioak 3 dinamika nagusi ditu. Egunerokotasunean, egutegi digital bat erabiltzen dugu eta bertan ikasleek literaturaren inguruan bitxikeria desberdinak aurkitzen dituzte. Asmakizunak izan daitezke, ipuin baten zati baten bat, idazle baten informazioa, eta bat. Bestetik, hilabetea Jul bozkaketarekin amaitzen dugu. Egun horretan, ikasle guztiek egiten dutena da bozkatu zein izan den haien idazlerik gustokoena eta ilustratzailerik gustokoena ere, noski, euskal liburu batena. Eta azkenik, eta egun bereziena, gaubela da. Egun horretan, irakasle eta ikasle guztiok geratzen gara ikastolan lotan eta irakurzaletasuna sustatzen dugu.